Kaixo, eta ongi etorri eskulan txokora. Euskerazko eskulan txokora. Gaur ingo dugun eskulanean, bitxitxo hau eitea lortuko dugu. Azalduko dutxut pausuz pausu, zelan lortu holako bitxitxo bat. Eta horretarako, denbora galdu barik, hasi ingo gara. Eskulan hau egiteko, beharko dugu zen materialak honek diren. Pustarri edo kanikek, kristalezkoak izan behar dira. Bitxiek egiteko, elementutsu honek ez dakida izena zintzu diren, baina errestopetan diren. Eta gero, perlatxo bat edo beste abaloriotxo bat, zeu gure duzuna. Alikateak, eta silikona. Aztera guaz. Azteko, pustarriek sartuko guz, labeko beroa aguantako daben ontzitsu baten. Bai, labea piztuko dugu eta bertan sartuko duguz. Nik piztutekot labea topera aldanik eta gehien piztu behar da. Nireak 250 gradu egiten dauz. Bertan itziko duguz, 20 minutuz. Labetik atateko bitxi falta dela, ure ipiniko dugu izotzagaz, eta gatz apurtxu bategaz, geu otzitu ireien, ontzi baten. Atarata segiduen, bertara botako duguz eta. Atara duguz, eta errebarik bertara botako duguz. Atara dudaz uretatik. Bota dozenean ez tozu entzun, nire berbakaz eta harineketan ibili nazelako, baiak zaratatxu egiten hori krak, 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 krak. Eta segaitik bero eta hotzan arteko kontrasteagaz, honetan bihurtu direlako kanikatzuk. Hau ez da ondo ikusten. Besteetan, barrutik apurtuen dire. Efektu polit bete iten. Oin, montau ingo gure bitxia. Hartuko gu alambretxo hau, eta penora zoaz. Eta sartuko gu hemen. Silikona emogotza guen. Apurtzuet. Eta aukeratuten dugun pustarrie bertan ipiniko dugu. Horantzik. Gogortuten itxi behar dugu hain. Pasau beharko dire pare bat ordu edo 3. Beraz, gero jarrituko. Pasata denbora bat, eta zikaiaku gure pustarrie. Oin, alambreari forma emongotzagu, gero, kordeltxo bategaz, edo beste garranti emotu honegaz, zintzilikatu alizateko. Horretarako honek, luzedeko alambre, ebagin gotzagu. Holan, behar bada, nahiko izango da. Nik, honino beste apaingarritxu beti piniko txet. Kasu honetan, perlatxo bat. Beste zeo zer badeko zu etxean, posible da bideznik, hemen badekot beste garratutxu bet be, posible izango zara, zer gure duzuna. Eta hor geratan nanari, bueltatxo bat emongotzet, eskegi izateko. Horretarako, alikate grabikoaz.
holantzi geratzen da. Nik puntu honetan, goien, ez daiken alborantzain, kola gogorra ipiniko otzet. Purtsu dugu artestuko dut. Apurtzu dut baino ez. Bere ala ziketen da, beraz, segundutxo batzuk etxon. Hortzedeko. Itu, oinarri moduen, esneetako tetrabrikeek egiten da horien tapea erabiltzen dut. Oso eroso dator. Pausu guztiek amaituta gero, honetara heldu gara. Zer ingo dugu hain? Kordeltxo baten, edo garrantillatxo baten sartu eta ipini. Hemen dekornik. Neu proboko dut modelo moduen. Kontuz ibili behar zarie, edozein kolpetan eta behar bada apurtu alda. Ez da hain erreza, baina kristala izaten jarrai duten dago. Ikusten dozu moduen, oso ondo luzitzen dago, ezta? Hemen deko zure opari polit baten bateri egiteko. Nik ja pentsata dekot. Adi egon maite. Bueno, espero dut guztu jatzuela. Saiatu zaitezie, eta inopari politzuek jenteari. Bueno, hurrengor arte.